Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gure gaurko gonbidatua Edurne Errea izango da. Bera, genero indarkeriaren aurkako emakumeen plataformako kidea da. Hala ere, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1962ko azaroaren 23an, Nicolás Maduro, Venezuelako presidentea izan zena jaio zen. Gainera, gaurko egunez ere, baina 1980an, Zuhaitz Gurrutxaga, Gipuzkoar futbolari ohia eta telebistako aurkezlea jaio zen. Bestalde, gaurko egunez, 1982an, Miley Cyrus, estatubatuar abeslari eta aktorea jaio zen. Eta azkenik, gaurkoa bezalako egun batez 2016an, Rita Barbera, Valentziako alkatea hil zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira gaur azaroaren 23a asteartea, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Burutaingo saihesbidea 121 han dagoena eraikitzeko proiektua idazteko lizitazioa egingo du berriro, bai eta 5 bidetan erabiltzeagatiko ordainketa sistema ezartzeko zerbitzu kontratu ere. Herrilan departamentoak belateetan mandozko tuneletako aireztapen sistema berritzen hasiko da ostegun honetan 1.200.000 euroko inbertsioarekin. Azken astean 1.000 persona joan dira txerto hartzera aurretiko hitzordurik gabe eta 34.000 personak deskargatu dute koronavirus ziurtagiria. Munduko berotegi efektuko gasen 10% zaborretan amaitzen dute elikagaien ekoizpenean eta kudeaketan isurtzen dira. Menina saria banatu zituen atzo Nafarroko lehendakariak Iruñeko 3 errege hotelean. Iruñeko udalak eskultura monumental bat jarriko du Zaragozako etorbidean Sabikaz gitarra jotzaile iruindarraren omenez. Hitzez ekiteko garaia lelopean Euskaraldiaren 3. edizio egingo da 2022ko azaroan. Baso Zabalek irabazi zuen Euskal Herriko 3. mailako aizkora txapelketa, Barberena nahiek Nafarroko arpana txapelketa eta Oier Kañamaresek segituko du Nafarroko aizkolarien lehen mailan. Asteontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Bihar, arratsaldeko 7etan, Maitasunaren itxiera obra ikusteko aukera izanen da Nafarroako antzerki eskolan. Egun eta ordu berean gainera, bihar arratsaldeko 7etan, Rafa Ruedak kontzertua eskainiko du Katakraken. Eta ordu erdi beranduago, 7:30, liburuei buruzko solasaldiari ekingo diote Karrikirin. Irati Jimenez idazlea eta Mikel Soto aurkezleak hartuko dute parte. Ostiralean bestalde 7etan Katakraken, Eduardo Galeanok Latinoamerikaren zain urratuak liburua aurkeztuko du. Horretaz gain, ostiralean ere, baina arratsaldeko 8etan, Roland Garcés eta Bandatzek haien azkeneko diska aurkeztuko dute antzerki eskolan, eta sarrerek 5 euroko prezioa dute. Igandera pasaz, arratsaldeko 5etan, Nafarroako bertsolari txapelketako finala burutuko da Anaitasunan. Sarrerak bertsosarrerak.eus atarian eskura daitezke. Eta agendarekin bukatzeko, igandean arratsaldeko 7etan, atzerrian lurra garratz antzerkia eskainiko dute Berriozargo entzunaretoan 5 euroko sarrerarekin. Jarrai dezagun gaurko komunikabideen azalak aztertzen. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Albiste nagusia, Nafarroan COVID pasaportea iragarri ondoren ordua eskatu gabeko txertatzeak bikoiztu egin direla da. Horretaz gain, Nafarroak dagoeneko urte osorako aurreikusitakoaren 191 bildu duela jakinarazten du. Bestalde, 100 nafarrek 2006tik 2013 bitarteko autoen kartelagatik epaitegian demanda jarri dutela aipatzen du azalean. Gainera, Ziraukin kamioi baten aurka talka egin ondoren gidari bat hildela ere jasotzen du. Eta bukatzeko, Navarra Sumak Labriteko pasabidea konpontzeko beste 580.000 euro bideratu dituela nabarmentzen du gaurko Notiziasek. Diario de Navarrara pasako gara. Titularra itxaron zerrenda luzatu egin dela da.
eta 61.056 nafar espezialistarekin kontsulta izateko zain daudela azpimarratzen du. Argazkiaren bidez, astebetean orain arte txertatu gabeko 1000 pertsonak txertoa hartu dutela jakinarazten du. Horretaz gain, Pedro Sánchezek Bildurekin Nafarroan ETBren aurrentzako kanala ikustea hitzartu duela jakinarazten du egunkari honek. Baita Euskal Justiziak Nafarroak eskatuko duen COVID pasaportea baztertu duela ere. Bestalde, konfinamenduaren ondorioz, Austrian txertaketak azkartu egin direla aipatzen du. Eta azkenik, Zabaltza osasunaren buru izandako 7 urteen azterketa egiten du komunikabide honek. Gararekin jarraituko dugu. EAEko Justizia Auzitegi Nagusiak lakuaren aurka egin eta COVID pasaportea atzera bota duela dio titularrak. Argazkiaren bitartez, lortutako akordioen ondoren, Euskal Herria Bilduk estatuko aurrekontu orokorren aldeko botoa emango duela jakinarazten du. Bestalde, Sare eta Etxeratek Gregorio Bikario preso gaixoarentzat askatasuna eskatu dutela jasotzen du gaurko azalak. Horretaz gain, sortuko militanteek desberdintasun handiarekin herrigaia ponentzia aukeratu dutela aipatzen du. Gaia aldatuz, Txilen ultraeskuina eta ezkerra aurrez aurre lehiatzen direla nabarmentzen du. Eta bukatzeko, belaunaldi baten erretratua egiten duen Bidea da borrokaz aritzen da egunkari hau. Jarrai dezagun berriaren azalarekin. Titularrak dioenez, auzitegiak Jaurlaritzari COVID ziurtagiria derrigorrez ezartzea galarazi dio. Argazkian, muga pasabidea izan dadin egindako protesta ageri da. Bestalde, Sorturen Kongresuan botua eman duten militanteen 71%ak herrigaia txostena babestu duela aipatzen du berriak. Horretaz gain, Espainiako gobernuak pentsioen erreforma onartzeko behar dituen botoak bideratuta dauzkala jakinarazten du. Eta amaitzeko, Txilen eskuin muturreko kast eta ezkerreko borik aginterako lehia gogorrean dabiltzala azpimarratzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak Sergio Sayasen deklarazioak nabarmentzen ditu. Esanez, ETBren bitartez burmuinak reseteatu nahi dituztela. Bestalde, gaur Iruñean edizio independentearen nazioarteko topaketak abiatuko direla jakinarazten du. Eta azkenik, COVID pasaportearen erabilpena iragarri zenetik, aurreitzordurik gabeko txertaketak bikoiztu egin direla aipatzen du. Joan gaitezen orain, gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikustera. Gaur, euria egingo du hegoaldean bereziki eta arratsaldean iparraldera zabalduko da euri hori. Fronteak euria utziko du goizean Araba eta Nafarroa hegoaldean, eta eguerditik aurrera hegoaldetik iparraldera desplazatuz joango da, euria denera edatuz. Gauean Araban elurra egin dezake 900.000 metrora. Temperatura antzekoa izango da eta ipar ekialdeko eta iparraldeko haizea ibiliko da, bizizamar kostaldean. Eta bihar, asteazkenean, euri gutxiago egingo du. Hala ere, euria bereziki mendebaldean egingo du, baina eguneko ordurik gehienetan ateri eutsiko dio. Arratsalde gauetik aurrera, beste fronte baten etorrerarekin, euria egiten hasiko da berriro ere, mendebaldetik hasita ekialdera zabalduz. Eta orduan, elurra 1200-1300 metrora egingo du. Temperatura pare bat gradu igo daiteke. Hegoaldeko haizea ibiliko da, mendebaldekoa arratsaldean. Orain, genero indarkeriaren aurkako emakumeen plataformatik Edurne Errea etorri da gure platora. Kaixo, Edurne? Egunon. Zer moduz? Ongi. Ongi zabiltzate? Lan betuta aste honetan. Bai, ez, justo. Bai. Ostegunean manifestazioa ez, eginen duzu hemen Iruñean? Bai, badaramagoia demora bat indarra jartzen eta ostegunean, aterako gara kalera ez, hori erakustera edo. Eta honek atzean prestakuntza handia du? Bai, beste gauza batzuen artean egin dugu pixka bat, urtero bezala ekintza desberdinak.
izan ditugu bi hitzaldi, pelikula, zineforum bat egin genuen, eta aurrekoan artearekin lotutako ekintza bat, monologoa, kantua, eta hitzaldietan batez ere aurten aukeratu dugu violentzia bikarioa, ez? Familiartekoak edo maite ditugunak baliatuz ematen den indarkeria hori, eta oso pedagogikoak izan dira. Eta zer nolako harrera izan dute orain arte egin dituzuen jarduera hauek? Nahiko ikusita Iruñaren tamaina, eta neurriko, bai. Eta orain falta dena ez, da egian, ez dakit garrantzitsuena egian ez, baina bai ikusgarritasun handiena duena. Nolabait dena biltzen duena, ez? Aurretik egindako lan guztia biltzen duena, eta maila batean gizarte oso inplikatzen duena, eta aukera ematen diguna norbanakoari hor gure konpromisoa adierazteko, ez? Eta aurtengo leloa edo zein izango da? Aske izateko, vida sin violencias, indarkeriari gabeko bizitzak, jazta, aski delako. Konsideratzen dugu, lelo horrekin azaldu nahi duguna da, pixka bat, aske edo lasai bizitzeko eskubidea dugula, ez? Ez dela kapritxo bat, ez da eskari bat, bada eskubide bat gizarte honetako norbanako guztiok duguna. Eta jazta, eta, klaro, arrakala honit sortzen dira, intersekzio desberdinen arabera, non jaio garen, nola jaio garen, zein den gure familia, gure kontestua, eta gure generoa, eta hortaragoaz, ez? Eta gure generoak askotan eskatzen digu, libre ez bizitzea edo beldurrarekin bizitzea ekartzen du. Eta aski da, eta hori da erran nahi duguna. Eta libre bizitzeko orain, ze baldintza bete beharko lirateke edo zer aldatu beharko litzateke? Libre bizitzea, igual hori utopia bat izan daiteke, zeren azkenean zeharkatzen gaituzte gauza gehiegik denak kontrolpean edo modu horretan eukitzeko. Baina, goazen ontara da, azkenean hemen baditugu bi zutabe eta dira sistema patriarkala eta sistema kapitalista. Eta sistema horrek emakumea jartzen gaitu nolabait bigarren plano batean, ez? Eta naiz eta hitz egin dugun aurrera independentzia ekonomikoan, gauza askotan, ez emakume guztiek, hasteko, eta ez da nahikoa oraindik sistema jarraitzen duelako bere mekanismo guztiak aktibo geroz eta gehiago, geroz eta indartsuago, agian politago edo sutilago, ez? Publizitatea, orain ez dago ongi ikusita, ez dakit, tailer mekanikoetako kalendario horiek ez daude hain ongi ikusita. Baina depilatzeko tresnak bai, edo zain, sutilagoak, baina oso indartsu dago mekanismo guztiak, bai. Eta hor jarraitzen dugu, pixka bat bigarren plano batean, eta lehen aipatu dugu ere, pandemiak hau utzi du agerian. Ez, azkenean, etxeak nor zentzen dituen, etxeak nork eramaten dituen aurrera, ez? Ze arrisku egoerak dauden etxe askotan egunerokoan, agian bizitza normal batean gelditu daiteke pixka bat lausotuagoa, baina etxe barruan 24 orduz egon behar garenean ez dago irten biderik. Orduan pandemiak pixkat egoera okertu duela esan dezakegu? Okertu baino zegoena agerian utzi. Agerian utzi du ere, hitz egiten zen, ez? Lanpostu esentzialak edo beharrezkoak ziren horiek. Eta utzi du agerian beharrezkoak direla zaintzak hasteko. Zaintza sistemarik ez baldin badago, gizartea erortzen da. Eta zaintzak egiten ditugu emakumeok sistema montatuta dagoen moduan. Garbiketa lanak, erizaintza, janaria, behar basikoenak gelditzen dira oro har emakumeen menpe, ezta? Eta hori ikusi dugu pandemiarekin, bagenekien, baina orain ja badakigu denok, eta seguro. Eta horiek dira, ekonomikoki gutxien ordaintzen diren lanak, rekonozimendu sozialik ez dutenak, orduan hor ikusten da desberdintasun hori, ez? Orduan, ostegun honetan kalera ateratzeko arrazoi asko daude, ez? Kalera aterako gara, eta, espero dut haunitz izatea ateratzen garenak hori errateko. Hemen gaudela, lan horiek egiten ditugula, gureak direla, eta merezi dugula, beste edo nork bezain beste. Gutxienez. Eta guzti honetan instituzioek ze paper jokatuko lukete?
Pues instituzioek egiten alzutena izango litzateke gauza ben inguruan kargu hartu, zeren azkenean zaintza lan hauek uzten dira eremu pribatuan, eremu intimoan, soilik norberaren etxeko kontua balitz bezala. Azkenean horrek desberdintasuna sortzen du eta desberdintasun horiek ekartzen dute botere banaketa eta askotan horrek ekartzen du violentzia. Eta hori da kontua. Ze paper duten instituzioek, zaintzaren inguruan zerikusia duen guztia bultzatu moduren batean. Izan daiteke zaintza sistema publikoa, bai haur txikiekin, bai persona dependienteekin, zaharretxetan dagoen drama, oso gogorra da, eta hori da zaintza. Eta hori da mekanismoa aktibatzen duen beste gauzetako bat, ez? Zaintza horiek eremu pribatuan sartzeak, instituzioen papera, zaintza horiek pixka bat erdiguneratu eta ardura hartu, benetako ardura. Sistema publikoak sortu, ardura horiek benetan elkarbanatzeko eta dena horizontalizatzeko pixka bat. Eta adibidez, gero ez, biktimak hartatzeko orduan edo biktimak laguntzeko orduan, hor zer gehiago egin daiteke? Biktimak hartatzeko orduan, berdin, ez tratatu kasu aislado, arraten dena. Kasu bakandu bat bezala, etxean gertatuko zitzen zerbait, eta zorretarako sare bat egon behar da. Eta erasotuta izan den emakumea bat egin behar da, jaso, zaindu, baina gero bizitza jarraitzen du aurrera, eta bide horretan behar dira bide lagunak. Eta instituzioak dira bide lagunetako bat, importantea. Eta norbait biktima gogor izan baino lehenago, hor dago nire ustez, gure ustez, pixka bat instituzioen papera. Sensibilizazio hori, pedagogia hori eta estrukturak sortu, ez bakarrik maila teorikoan, baizik eta estruktura realak sortu, zaintza horiek elkarbanatzeko, independentzia ekonomikoa erresagoa izateko, kasu askotan. Eta esango zenuke, azken urteetan aurrera pausoak eman direla? Bai, batzuk bai, baina ez dira nahikoa. Eta pandemian errango nuke atzera egin dugula, zentzu horretan. Eta orain berriz ritmoa edo pixkat berreskuratzea hori? Berriz martxa hartu behar da, eta instituzioek, Nafarroako kasuan, Nafar gobernuak, udaletxeak, eta irudiak eskaintzen dituzte askotan, ez? Argazkiak, konzentrazioak eta horrelako kontuak, baina gero behar dira benetako konpromisoak eta politikak, eta orain aurrekontuen legearekin ari direla, behar dira benetan aurrekontuetan partidak, zaintza sisteman aurrera egiteko, pentsioen gorakadan aurrera egiteko, emakume migratuekin, emakume migratuak azkenean zeharkatzen dituzte intersekzio desberdinek. Paperak behar dituzte, lan prekarioak dituzte, beti dira zaintzari lotutakoak, hor dago lana. Asko dago oraindik ere. Bai, baina badira lan konkretu eta egingarriak, ez? Gogo pixka batekin edo, hori ongi antolatu behar da, baina badira soluzioak. Konpondu daitezke eta egin daiteke, ez? Ez egun batean, baina badira adibide konkretuak materializatzen aldirenak. Orduan horiek izango lirateke pixkat zuen aldarrikapen eta eskakizun nagusiak orain aipatu ditugun guzti hauek. Bai, lema erran dugu aske izateko vidas libres de violencias, no? Guazen identifikatu ditugu zeintzuk diren indarkeriak, ez? Badira bikarioa, badira ekonomikoa, noski fisikoa, bada arrazakeriarekin lotuta dagoena, guazen neurri konkretuak bilatzera. Violentzia mota guztiak ekiditeko. Mugimendu feministak egin dio eskakizun konkretu bat Nafarroako Parlamentuari, presupuestoak nola bideratu eta ze eskakizun konkretu. Plataformak ere bere gain hartzen ditu hauek eta badaude, beraz. Ordunea, ez? Entzuten zaituzten eta kontutan hartzen dituzten zuen proposamen horiek edo eskakizun horiek. Eta ostegun honetan, manifestazioan, ez, zalko dugu aurkitu eta ez dakit aurten berezitasunen bat egongo da. Bai, lehenago berezitasuna da Baluarte plazatik hasiko dela, normalan Gaztelu plazatik izaten da, baina aurten ezin da. Alde Zaharretik egingo dugu ibilbide bat ez oso luzea, gainera uste dut ez dagoela eguraldi honik. Eta bukaeran, Sarasate pasealekuan, manifestuarekin batera, egongo da beste ekitaldi bat, pixka bat
Gorputzaren bitartez adierazteko erran nahi dugun guztia, ez? Izango da emakume talde bat, justo, beraien migratzaile izaerak elkartu dituena, eta elkarlanean aritu gara, intersekzio horiek mahai gainean jartzeko eta materializatzeko, ez? Orduan bukaera. Bai, proposamena izan da, ekintzak egiten du, hitzak egiten du, eta gero hau izango da errito moduko bat gorputzen bitartez, gure loturak adierazteko edo. Eta zer dutan, ez dugu aipatu zer dutan? Arratsaldeko 8etan, baluartetik. Eta nori egingo zenioke dei edo nork uste duzu dela garrantzitsua, ez, parte hartzea hontan? Gizarte osoa, gero, alik eta gehien. Bai, badelako gai importantea, urte honez daramazki guri lotuta, ez? Eta oso importantea da indarkeria eremu pribatutik ateratzea. Lehen violentzia mota hau ditzen zen violentzia domestika. Orain ja argi gelditu da badela sistema patriarkal baten ondorioa, ez? Orduan, indarkeria sexista, atera behar dugu hori etxeetatik, atera behar dugu kalera, orduan denak egon behar gara hor. Dene, edonor, edozein pertsona. Edonor, bereziki zer errango nuke, behar bada instituzioak, baina kuaderno batekin, apunteak hartzera. Ez bakarrik lehen aipatu duzun argazki horretarako, baizik eta benetan entzuteko agian, ez? Jendeak zer duen esateko gai honi buruz, edo nola eragiten dien pertsona desberdinei. Hori da. Eta, egun ez, markatua da, ostegunekoa, baina hala ere gero da, ez, urte osoan zehar eta beti landu behar den gai bat eta garrantzia eman behar zaiona beti dago hor, ez? Noski, eta zoritxarrez, noizean behin beti jasotzen dugu, ez? Komunikabideen bitartez emakume eraildako baten berria. Eta hori da, beti erraten den bezala, izebergaren punta, ez? Baina beti gogorarazten digu hor dagoela eta non gauden. Eta, batzuk begiratu dezakegu gure privilegioetatik, baina, gizarte bat gara, kolektibo bat gara, eta pentsatu behar duguna da guztiok behar dugula. Ongizate bat gizarte osasuntsua izateko, ez? Horretarako agian, ez, pixkat dekonstrukzio bat egin beharko luke, norberak pixkat? Claro, hori da asuntoa eta horretara doa pixka bat, ez? Egin ditugun hitzaldiak, egin ditugun zineforuma, kafe, teatro hau, pixka bat horretara doa, badira topatzeko egunak eta manifestazioa bera ere bai, eta gehiago bukaerarako pentsatu dugun antolamendu horrekin, ez? Izan dadila zerbait norbera zeharkatzen duena, eta norbera jardezan pixka bat kolektiboaren zerbitzura zentzu horretan. Azkenan, ez? Norberak egin beharreko ariketa bat da, baina gero pixkat guztien norberarako edo besteekin, ez? Harremantzeko ere. Hori da. Honetan, ezertan baino gehiago oso importanteak dira sareak sortzea, ez? Etxetik ateratzearen edo eremu pribatutik ateratzearen kontu horrek kalerate behar gara, manifestatu behar gara, baina sareak sortu behar ditugu, ez? Zaintza sareak gure artean. Azkeneko urteetan sare edo, Euskal Herriko feministen mugimendu hori ez asko indartu dela. Bai, eta oso importantea izan da horregatik. Saretzeak ekartzen duelako denak egotea, norbera bere perspektibatik, bere maila kulturaletik, bere maila sozialetik, bere eragiteko modutik denak egotea, ez? Eta sare horiek sortzea. Horregatik ere intersekzio hauen elkarketa manifestazioan eraikitzen dugun horrek ez dezan utzi inor atzean, eta horrela ere izango da askoz fuerteagoa. Dena den, bizi izan dugun pandemia honek, ez azkenan harreman horiek pixkatagian urrundu ditu edo saretze hori pixkat Claro, horrek eraman gaitu etxera, baina literalki. Orduan, sare horiek mantentzea izan da zailagoa. Egia da ere, Euskal Herrian konkretuki sortu dela herri askotan eta auzo askotan zaintza sareak, nolabait. Bai, niri adibidez Rotxapean tokatu zitzaidan pandemia eta hor izan zen halako sare bat, ez? Ere, poliziak eta pixka bat akorralatzen zuen sare hori, baina, egon da, eta horrek niretako demostratu du pixka bat, non dagoen jendearen gogoa, non dagoen jendearen begirada, eta non jarri nahi dugun indarra. Eta nahiz eta oso mugatuta egon momentu honetan, energia hori badago. Bale, ez, nahiz eta zailtasunak egon, eta egoera pixkat komplikatu. Hori izan da pixka bat beste aldea, ez? Oso egoera gogorrak bizi izan dira, eta ez bakarrik konfinamenduak iraun zuen bitartean, baizik eta horrek ekarriko duen guztia, ez?
Eta orain pixkat horri nola eman buelta. Horri nola eman buelta. Horretan zabiltzate. Horretan gabiltza. Bueno, badago lana orduan, ez? Bai. Eta ez dakit ez, agian zuei buruzko informazioa jakiteko edo norbaitek ez interesa izango balu aipatu dugun saretze hontan pixkat ere parte izateko nola egin dezake? Bai, bueno, pues bagara indarkeria sexistaren aurkako emakume plataforma. Ez gara bakarrik azaroan 25-aren inguruan biltzen, baizik eta urte osoan zehar, eta bueno, bada plataforma ireki bat, elkarte edo kolektibo ezberdinek osatzen duguna. Bueno, historikoki mugitu izan da, nahizuenka kolektibo gehiago, gutxiago, garai konkretu baterako gehiago biltzen dira. Orduan, bueno, badugu korreo bat, ezakegu, eta norbaitek interesa badu jarri daiteke harremanetan eta arituko gara elkarlanean. Bale, primeran, ez dakitez, zerbait faltatu izan den horrela garrantzitsua aipatzeko. Uste dut eman diogula buelta pixka bat. Guztiari ez. Eta bestela bukatzeko ez dakit zen mezu azpimarratu nahiko zenukeen edo ez dakit gonbitea egin ez, agian osteguneko. Gonbitea egin. Ostegunean 8etan Baluarten manifestazioa izango dugu, bukaera berezi batekin. Eta, bueno, pues importantea da norbanakoa hor egotea. Eta lema errepikatuko dut. Aske izatea eskubide bat delako, merezi dugulako, jazta. Vida libre de violencias, ja. Bizitza guztiak egon behar direlako indarkeriatik urrun. Eta orain, momentu honetan. Eta orain. Eta bada garaia, zeren jazta. Primeran, mila esker. Mila esker, zuei gonbidapenagatik. Eta primeran joan dadila guztia. Espero dugu, haber aguraldiak nola uzten dugu. Laguntzen duen edo, behintzat errespetatu, ez? Aber. Bestela guardasolekin. Hori da. Mila esker, Edurne. Mila esker zuei, ikusiko gara. Udalerrietako albistetara pasako gara. Barainainen, emakumeen aurkako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna ospatzeko, esku moreen paparrei buruzko tailerra egingo dute udal ludotekan. Horretarako azaroaren 24ean asteazkena eta 25ean osteguna, bertaratzen diren pertsona guztiek euren paparreko propioa egin ahal izango dute, manifestaldian, egun horretan bertan eta abarretan erabili ahal izateko. Egun hau aurren artean ezagutaraztea, honen inguruan sentsibilizatzea eta egindako lana ikustaraztea, bai eta indarkeria mota hau arbuiatzea ere da jarduera honen helburua. Aldi berean, aurrek nahi duten guztietan paparrekoa eramateko aukera izango dute. Eta bestalde, bihar arratsaldeko 7etan kulturetxean aldaketa klimatikoa eta Glasgow hiriko nazio batuen biltzarra solasaldia eginen dute. Berriogeitin, azaroaren 25ean elkarretaratzeak egingo dira arratsaldean. Berriogeitin 6etan kontzejuko plazan, elkarten 6:30 plazan, artikan 6etan artikako plazan eta larragetan 8etan frontoian. Nafarroako gobernuak onartutako adierazpena euskaraz eta gaztelaniaz irakurriko da. Eta ostiralean azaroak 26 Maria de Maeztu kulturetxean Adriana Olmedoren bakarrizketa izango da arratsaldeko 7etan. Sarrera doakoa izango da webgunetik edo lehiatiatik gonbidapena jaso ondoren. Ondoren bertaratutakoei aperitibo bat eskainiko zaie. Bestalde, gai aldatuz, gaur izango da 2021ko Gabonetako hiri kanpaldietan izen emateko azken eguna. Kanpaldia abenduaren 27, 28, 29, 30 eta 31 eta urtarrilaren 3 eta 4ean izango da Berriobeitiko erabilera anitzeko eraikinean eta Artikako Maria de Maeztu kulturetxean. Izen ematea 012 infolokal telefonoan egin ahal izango da gaurko arratsaldeko 7 arte. Eta Berriobeitirekin amaitzeko, gaur eta bihar euskarazko jolas eta jostailuen erakusketa bisitatzeko aukera izanen da arratsaldeko 5etatik 7etara Maria de Maeztu kulturetxean. Erakusketa honetan, euskaraz jolasteko dauden jolas eta jostailuen aukera ezberdinak ezagutzeko aukera egongo da. Gainera, Dindaia Fundazioko monitore baten eskutik beharrezko azalpenak jasotzeko aukera ere egongo da. Berriozarren, larunbatean, arratsaldeko 7etan, elkarrekin abesbatzaren kontzertua egongo da Aldezarreko elizan.
Eta igandean bestalde, atzerrian lurra garratz antzerkia eskainiko dute entzunaretoan euskaraz arratsaldeko 7etan eta 5 euroko sarrerarekin. Burlatan gaur Thelma and Louise filma proiektatuko dute arratsaldeko 7etan kulturetxean. Gainera, gaur ere baina 6etan eta aur liburutegian ipuin kontalari saioa egonen da gaztelaniaz 4 urtetik gorako haurrentzat musutruk. Ostiralean, bestalde, Diabolus in musika eta koro bozesen kontzertua izanen da antzokian gaueko 9etatik aurrera. Sarrerek 10 euroko prezioa dute online eta 12 eurokoa lehiatilan bertan. Eta bukatzeko, larunbatean Ramonzinen kontzertua egongo da 9etan, 15 euroko sarrerarekin pistan eta 18 eurokoa Armaian. Iruñeko udalak omenaldia Sabikasi eskultura multzo monumentala jarriko du laster hiriko sarreran. Agustin Castellón Campos musikaria, Sabikasi zenez ezaguna, Iruñean jaio zen 1912ko martxoaren 16ean eta New Yorken hil 1980ko apirilaren 14ean. Ari eskainiko zaion obra honek iruindar gitarra jotzaile bikain eta mundu osoan ezaguna den Sabikasen irudia balioetsi nahi du. Eta gainera, ijitoen errekonozimendua, kultura eta horiek hiriaren beraren errealitate kultural eta anitzari egindako ekarpen historikoa ere bultzatu nahi ditu. Beno ba, gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.